Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Cable, talambre, mari, calambre, zirti, tazarta, neska, parta. Arratsaldeon lagunok, zer modu zaudete, hemen nago nire logelan esperimentuak egiten. Eta gaurkoan esperimentu oparia egin behar dut. Badakizue, bihar Mairen urtebetetzea izango da. Beraz, berari opari bat egin nahi diot, baina noski ezin diot eman oparia, orduan sekretua izango da oparia eta balkoian jarriko dut. Eta berak lanpararekin, horrelako lanpara batekin ikusi algo du. Ea da, horretarako hauek dira behar ditugun gauzak. Pintzela, esnea eta kartulina. Eta orain, oparia idatzi egingo diot hemen. Zorionak. Horrela. Esnearekin. Magi. Prest. Beraz, hau, sikatzen denean, ez du inok ikusiko, baina Maik aurrean bizi denetik gure aurreko etxean balkoitik argia linterna batekin argia ginez ikusi ahal izango du. Begira, hona hurbiltzen badugu, ikusten duzue? Zeinen ondo ikusten den? Ez duzu ikusten? Ea ba, orain hobeto? Ez? Ea ba, bagian zuek etxean probatu, ea zuek ikusten duzuen. Hau, irri aldizkariko 60. zenbakian dago. Bertan, eta webgunean, gure webgunean badituzue aldizkari guztiak deskargatzeko, ikusi, bale? Eta ongi pasa, zuek ere egin horrelako opari sekretuak. Aio!